errekak ekosistema guztiek bezala badaukie euron funtzionamendua eta funtzionamendu horretatik guk azkenean gauza batzuk jasotzen ditugu. Adibidez, CO2 finkatzen dauela, ero uraren zikloan erregulatzen laguntzen dauela, lurra finkatzen dauela, sedimentuak eta jasotzeko gaitasuna dauki eta gero lur emankorrak sortzeko gaitasuna. Bioaniztasuna gordetzen da bertan, animaliak, landareak eta hortik guk be etekin aldugu atara janari moduan, edo paisaia moduan, kulturantzako eta aisialdirako espazioak be badie, uholdeak eta ekiditen laguntzen daue, uraren abiadura be bai moteltzen dalako bertako ekosistema ondo zenduta egoten bada. Orduan, errekai tokixak entzen botzau eta berai erasoitzen botzau, azkenean errekako ekosistema guztiak kalidadia galtzen badau, gube galduko dugu errekak emuten duzkoen zerbitzu horrek. Hiru erreketa bezala ezagutzen da gune hau, Usoko Haitza, erreka, Urkitza eta Deba ibaiak. Eta justu puntu honetan gauden lekuan, hirurek bat egiten dute, eta hemendik aurrera esaten da Deba ibaia bertan jaiotzen dela. Eta hemendik pasatzen da Leintz Gatzagatik eta Bailara guztitik Debara iritsi arte. Natura, gastronomia ere bai, kultura eta ekonomia bera, erreka honen bueltan gauza asko ikusi daiteke, Hemen inguruan justu gauden momentuan, puntu honetan ikusten da natura beraztasuna, Eta ikusten da uraren purutasuna ere bai. Arnazten da garbitasun bat eta urak daukan purutasuna ikusi egiten da, Eta hortaz gain ekonomia iturri bada, azkenean Deba ibaiak, hemen sortzen den Deba ibaiak, behin Leintz Gatzagara iritsi baino justu lehen hau, dago gatz industria bat erreka honek martxan jartzen duna, Hor, bonbeatzeko sistema bat, 1893 urtetik eraikita da ona, Deba ibaiaren indarra erabiltzen du, Gure historian, ibaiak, urak oso garrantzituak izan dira. Pentsau, Erdi Arotik hemen herriak formatzen hasi zianean, uran indarra oso garrantzitsua izan zen. Zertarako, lehenbiziko errotak mugitzeko, errotarriak egiteko, nolabait hemen presak egite zituzten, hemen atzean daukagun olako presa bat, eta presatik kanalizazioa ikesan errotaraino. Errotak, noski, oso importantia zean, garai hartako industriako ziren. Claro, hori baino importanteagoa hain dizean, olak, ferriak esaten dienak. Eta burdina, eta baita ere, nolabait, tresneria. Zertarako, kanpoan saltzeko hemen gari gutxi sortzen zen, eta orduan, kanpora saldu behar, gero handik ardoa eta batez ere garia ekartzeko. Deba ibai hori bukaeran azkenengo 12 kilometroak Altzola, Elgoibarreko auzo bat dela, ura izan zen garai batean Gipuzkoako merkatal puntuik behar bada importanteena. Ara eraman zituzten hemen mandoz eta gurdiz materialak, eta han nolabait hango txalupetan eramaten zituzten Debaraino, azkenengo 12 kilometrotan. Eta 12 kilometro askoz dire, bai, askoz ere merkeago, errentagarriagoa zen txalupa zeitea, bide hori mando zitea baino. Eta hor agertzen da Altzola, eta tartean ez bakarrik hori, baizik eta untziolak baziren. Atzean daukagu presa bat eta gero kanal bat, kanalizazio bat, eta kanala olalde baserrira. Olalde, ola esaten duen bezala, nolabait ferreria, eta gero errota izan zen. Eta gero, kasualidadea, garai industria sortu zenetik 19. mendean, pospoloak egiteko, eta gero burdinak eta tuobok eta egiteko, horiek nola argindarrik apenas zegoen, kanalizazio hori aprobetxatzen duten geren argia zorrarazteko. Nik uste dut Euskaldunak titulu gabeko ingenieroa ziren. Orduan jenteak ederki ezagutzen zuen errekaren indarra, nola erabili behar zen, eta
ze garrantzia izan zuen nolabait beren ekonomian eta bere bizimoduetan. Errekak nolabait asko zaintzen ziren. Hori 19. mendean Ferrerien nolabait goiti behera etorri zanean, orduan jenteak ez du hain beste importantziarik ematen. Horda, normala da, ez dakit, hortutik eta horrela zikina botatzea lehen gehiago zaintzen zituzten, horrelako gauzak. Eta gero 20. mendean gaizki ohitu gera, uste dugu erreka ezertako dela, industria hundetik eta olioa dela, edo sobratzen diren gauza bota, eta hortxe pixka galdu ditugu nolabait errekan garrantzia eta edertasuna ere bai. Nik uste dut ez garela orain arteko azken urteetara arte egon den eraikuntza sistemak edo nolabait erliebearen antropizazioak edo ez duela kontutan eduki arrisku geologikoak eta kasu honetan uholdeak. Nolabait eraiki dugu sisteman kontutan hartu gabe sistema horrek nola zein den bere dinamika eta nola jokatzen duen. Lehenik eta behin ulertu behar dugu errekak ez dirala nolabait ikusten dugun ura eramaten dauen lerro horiek bakarrik, baizik eta sistemak direla. Guk sistema horien gainean nolabait egin duguna izan da, mota ezberdinetako aktuazioak, baina batez ere edo nagusik esango genuke, gure herriak edo gure nolabait nukleo urbanoak edo ezarri ditugu. Baita industria nukleoak eta bar. Zergatik, besteak beste gure bailaretan edo nolabait daukagu azkenean bi aukera nagusi edo maldetan jartzen ditugu, eraikitzen ditugu gure etxe eta herriak, edo ibai alboan, ibai sistema berak usten digun uholde lautadaren lautada horretan, horizontal horretan, superficie horizontal horretan eraikitzen ditugu askoz komodoagoa dana. Claro, behin eraiki dugunean uholde lautadetan, badakigu eremu horiek badirela noizean behinero ureztatuak egon beharko lirateken lekuak. Ez hori bakarrik, guk gure eraikuntzekin, gure sistema hori tapizatzen dugunean, zementuarekin, porlanarekin, asfaltoakin eta bar, egiten duguna edo probesten duguna da azaleko isurketa hori areagotu eta ondorioz ibaira iristen den eta sortzen den emaria handiagoa izatea uholde aukerak edo nolabait areagotuz. Aldi berean, kanalizazioa egiten dugunean, normalean ubide natural batek badauzka bere kurbak entzerakoan egiten dugu ubidearen luzera moztu, eta laburtzerakoan ibilguaren luzera malda handiagotu egiten da. Hau da, malda handiagoarekin emaria azkarrago jaitsiko da. Eta azkarrago jaisten baldin bada, berriz ere emaria momentu baten sortu daiteken emaria handiagoa izan daiteke. Eta bestetik, ubidean bertan trabak kentzen dizkiogu, zuhaitzak kentzen dizkiogu, dauden arroka irtengune ezberdinak kentzen dizkiogu, hau da, moteltzen duen elementu guzti horiek kentzen ditugu, eta orduan emaria bizkortze horrekin nolabait sortu dezakegun puntako emari hori areagotu egiten da. 1950 eta 50 hamarkada izan zen industrializazio barruen geroztiek ekarri hauen bultzekada handixe, lanpostu eta jente asko etorri bihar izan zen kanpotik gure enpresak lanain aixien. Eta orduan San Andres Auzue sortu zen, San Antolin zibarrulan ostien, eta hemen ise mila bizitza plantea ziren eta errekie erdi txipazetan zen eta errekien desbiazinu etorri zen. Orduan, hasi ise intxausti paretik eta onaino dakitzuen moduen dana kanalizaute dau, baina orduan ez hauen kanalizaziorik. San Andresen sartzen zen polmetasa ertzien, faten zen lehen panaderixi hauen lekuen oin arrasateko rotonda dauen barreneraino eta handik ona bertara etorten zen errekie. Oin zuzenien handik ikusten dutena lehen hemendik ikusiko nauen eta hemen kruzeta hauen eta hemen hauen.
presa bat zerrajeriek ure hartzea hauena. Orduen, hor sortu zen, superfizie askobe, handixe hauen lehen baino, etxiek itxeko. Gu erreka kontran jaixota, errekiak askotarako mute hauen orduen, ez bakarrik igerixen itxeko. Aberatza zen, zarboskailotan, loinak, kangrejuek, pentsau zela izango zen, gure aurrekuek ladriluek eren jaukien errekan. Eta ladriluetatik aparte ikutu barik, kilometro baten 13 dozena kangrejo hartu goitxuen atzalde baten. Ez dutzek kooperatibai kulpio botako, baina hor sortzen da errekie behin baino goixauten errezan 60ko hamarkada hasi baino lehen. Atzenengo aldiz, ziero jota geratu zen 59 zen. Eta orduen ja, errekako generue etaraterik ezauen. Akordatzen nahi zuen jokan, zerrajeria botatzen zebanean, da urte asko diela eta beste enpresa askok eta esatzen, eske bestela ez da bideragarria gure enpresa. Izan leike, hombre, etekinak maila hontan nahi bozu, igual ez. Ze itxen dago enpresa askotan itxi eta beste toki datera bideratu enpresa, ez da? Nahi da belako horren beste irabazi. Eta hori tamalgarria da, baina amenazia hori izan, itxi ingo enpresia. Isurketak jarraitzen da. Enpresa bakotxa bere produktu gauken, bien pintxurarako, baino elektrolitikuetarako, ero bakotxak hauken nesesidadietarako. Eta orduen irteera zuzenien errekara jaten zen. Zauen beste biderik. Eta sekule ez da publikau inok zerren jauen, baina ez da dudarik enpresak euki hauela eragine errekien, erretien. Eta gero rekuperazioa ikusten gau, luzie da, ondion be. Banaka-banaki ikusten di hemen, ezeo zertzuk, baina ondiokan urte batzutak dauko dau, ez dakit lehen hauen moduen, gehiago gutxi eukiko gauen. Industria peon jokan be asko botatzen dau, eta isuketa batzutan die legalak, baina beste batzutan, naiz da legalak izen, ordo iaz. Eta arazte gehitxak ezin jabe horrekin. Eta nibelak oso kutsaduran nibelak altuak izan die, eta momentu batzutan gainera pikuak egoten die. Hobetu den jala, dudabarik, hobetu dela. Baina, 80ko hamarkadan, Europako araudiak behartuta aldatu da hau, itxura aldaketa hau, eta ondo dago. Baina, bueno, onjokan zeregin asko dago. Jendia esaten zotzun, baina errekan ibiltzen zea, esaten, baina kontaminauta dago, kontaminazio, ez, eta bueno, ez eguan beste aukerarik eta... Sartzerakoan zeren, lokatzak eta nahiko, izan gelditzen zian pegauta. Ez dakiz, ze pozo zeren hor, ez da hainbeste urtetakoa. Eta gero, ura, hori arriskua da, bueltan bote mozu, traga bota, hombre, ez da berdina ur garbisa, ero ur kontaminautako ura, ez? Entzuten zinuan gaina gurasua lehen, bainatzen ziela errekan eta eta guk ezin erabili errekia zikina gatxe, penia eta resinazioa.
Eta, bueno, gero joan di aldatzen gauzak, eta, bueno, depuradorak jartzen eta, bueno, pentsat, onera junda, gauzia. Baten dago gogoa errekara juteko. Lehen emoten zeban pizkat nazka, erreka baino zan, zakarrontzi bat. Goxo eta ere, eskatu ginen hemen piragua batzuk prestauta eta joan ginen debara eta hasi ginen olatuak hartzen. Eta juntatu ginen beste lagun batekin eta handik aurre hasi ginen ibiltzen, eta gero ikastaroakin, buelta ikasi eskimoa itxen eta hola hasi ginen. Itxen ditu, hemen entrenau, gero irteerak eta itxen die aste bukaeratan, erreketara. Ibiltzen ur pixka dagoenean, azten ga San Prudentzion, eta bajatzen du Gorrozineraino. Eta izaten da tramuntza, igual 2 ordutako gelditzen ga jolasten, olatutan, eta praktikatzen, eta da, tramo politxa da. Oso politxa, nahiz da erreka, lehendik dago pixkate, ez dakit, aldatuta, baina, bueno, alabe badauka bere gauzak, bere olatuak eta bere urbiziak eta oso ondo dago. Bertan herrixan eukitza gainera, lehen ibili ginen urtetzen kanpora, ez dakiz kilometro erreka bajeizteko eta oso ondo dago. Errekia da bizitza, ez dakit. Errekan sartzen da gustatu da goza bat. Errekan navegatzia netako da sensazio bat, eta errekan inguruan ezautu du lekuak, jendia eta bizitza indogu erreka inguruan. Adrenalina, joaten zahor errekan bertan goten bada beste historia, baina naiz eta geldiri joan, urgu txikin baldin bazoiaz, baina ez da berdina ikustia erreka kanpotik ero barruti. Barruti zoiaz ikusten beste ikuspegi bat totalmente diferentia. Bere garaian erabat hilda zegoen, kutsatua, ez zegoen bizitzarik, ez zegoen arrainik. Gaur egun bizitza daukau ibaian, eta hori da gure helburua, ibai biziak izatea. Bilakaera edo aldaketa nabarmena izan da. Azken 15-20 urte hauetan erabat aldatu da. Gaur egun, esango nuke, ingurumen helburuak ez ditugula oraindik bete, baina hurbil gaude. Alde batetik, industria jarduera erabat aldatu da. Gaur egun isurketak ez dira non nahi agertzen, isurketak bildu egin dira tutu nagusietan eta bideratu dira araztegietara, eta horrek lagundu digu isurketa puntuak gutxiago izateko eta kontrolak hobeto egiteko. Azpiegiturak egina daude, isurketa kontrolpean daude, baina hala eta guztiz ere egun guztietan isurketa sortzen dira. Eta horrek esan nahi du, zenbaitetan akatsak sort daitezkela eta egoera hobera joan ordez, makaldu egiten dela eta berpiztu egin behar da bizitza. Beraz, tartean gaudenez, muga horretan gaudenez, oso sentikorra da ibaia eta mantendu edo eutsi behar diogu lan onari. Hala eta guztiz ere, falta dira. Elgetan, Mendaron, Aramaio eta halako zerbait, halako eremuetan ere falta dira azpiegiturak egitea. Badira, gaztelania esango du, norma de calidad ambiental. Hori da helburu batzuk. Polutzaileak hortik gora ezin dira egon. Eta horiek aldatu egiten dira 6 urteetan, azken 10 urteetan 2 edo 3 aldatu dira eta gero eta zorrotzagoa dira. Bere garaian, industriak zeudenez, agian metal astunak zeuden. Plomo, merkurio, halakoak egon zitezkeen. Baina gaur egun importanteena omen da mantentzea oxigenazioa, nutrienteak, gai nagusiak bizitzarako. Arrainak hil daitezke,
gehien bat ez polutzaile jakin batengatik, baizik eta oxigenoa ez dagoelako. Edo emaria txikia delako. Importantea da gutxieneko emaria mantentzea. Eta importantea da baldintza fisiko-kimiko orokorrak ondo mantentzea. Egoera oso onean egoteko, adierazle hidromorfologikoak tartean sartzen dira. Hau da, hesiak, presak, azudeak eta abar tartean daude egoera oso onean egon ahal izateko. Baina kasu honetan ez da halakorik gertatzen. Hemen adibide argia dago, albo batean nahiko naturala da, zuhaitzak eta itxala egongo da, eta beste albo honetan badaukagu horma bat. Ibaia berez izateko, albo horretan bezalaxe izan beharko luke bietan. Netako arrasaten dauen, igual toki politxena edo izan lehik ez, behintzete espazio zabalagoa da, eta plaiatxua dauko arrixekin eta osatzen da, gero arrasaten beste toki guztietan oso ubidia oso estua da, toki askotan ezin da jeitsi, ezin dugu ahaztu arrasaten gauzela eta eremua oso artifizializatuta daukogula. Hemen bertan ja ikusten da, oin mankomunitatea dana, insanian ja bere horma edo bere pareta justo erreka ertzeraino doiala. Gipuzkoako eta Kantabriar isurialdeko erreketako ekosistema naturala berezkoa, baso potentziala da altzadi kantabriarra. Izen badauko, eta gainera Europa mailan be babestuta dau, eta gainera lehentasunezko habitata da babestu beharrekoa. Asko gutxitu dalako bere azalera. Altza batez be nagusitzen den basua da, eta gero nahaztu itzen da, olako baldintzetan errez gustora goten dien beste landare batzuk sahatxa, makalak, lizarrak, nukleo urbanoetan barruan ez dau. Mantentzen dana bai dela, pistaren bat edo zerraldan izan, ze berez naturak saiatzen da denbora guztien kolonizatzen, eta hasiak baldin badatoz, zuaitzen hasixak eta landariak eta bertan daz. Baina asko saiatzen gare hori kontrolatzen eta mosketak itzen die, desbrozeak itzen die, eta ez dago espazio asko besta. Orduan ezin dugu ikusi baso bat dan bezalakoa, egurri jakin, edo zuaitz handiekin, edo zuaizka eta belar nahazketa handixakin, hori ez dau. Eta gero nukleo urbanetatik kanpora bebai, oso gutxi. Ze azkenen dago industria guniak, bebai, erreka bazter-bazterrian eraikita, dago azpiegiturak, errepideak, autopistak, eta toki berezi batzutan egon aldiela. Hemendik Arrasatetik Bergarara da hainbat puntu, altzadia badoiala hamarkada batzutan ikutu barik, eta toki edo adibide politxak badaz. Adibidez Etxezarretan edo Bergara utza joaten bebai, Elorrigetik aurrera bebai badaz adibide politx batzuk. Urbanizatzen danean erreka bazter bat, eta pareta bat jartzen jakonean, zuzenean habitat hori suntxitu itzen da, habitat hori desagertu itzen da. Desagertzen danean, bertan bizi diren animali landare guztiak, desagertu itzen die, beste toki batera joan bidie. Horregatik eduki dugu be oinarte toki askotan bizitza bariko erreka bazterrak. Erreka batek ez badauko itzalik, ura berotu itzen da, berotzen bada oxigenoak mantentzeko gaitasun gutxi hau dauko, orduan oxigeno gutxi hau daukon ur bat izango da. Oxigeno gutxi hau baldin badauko, bertan da zen ornogabea txikiak eta ezingo die bizi. Eta ez badago ornogabe txikirik, ez da egongo hegaztirik, ez da egongo arrainik, ez da egongo ugaztunik. Landarein baditzaiekin eta lan ondixa egon da hor. Azkenean erreka bat degradatzen danean, kutsadura maila altuekin eta bertako landaretza guztiz ezabatzen danean, errezen kolonizatzen dabenak inguru horrek die landarein baditzaileak. Eta hor badaukogu hainbat espezie, batez be bambu japoniarra holan erreka inguruetan hasten dana, baina bai pampa belarra eta tximileten zuaizka, horrek oso zabalduta daz gure inguruetan, eta hemengo fauna eta be ohituta dau, beste
azkenean belarra eukitzera, zuaiskak eukitzera, zuaitzak eukitzera, eta ez bakarri bambu japoniarrak eukitzera. Martin arrantzalea adibidez igual ezin da geratu bambu japoniar baten hor arrainak arrantzatzen, ze ez dutza eusten. Joan zen mende bukaerako egoera, eta bueno, oindala 15 urteko egoera zen, errekak usaina eta bizitza bariko tokixak ziren. Saneamendu guztia eraiki zanean eta gero peleko urraraztegia eraiki zanean, hor urte gutxitan ikusi izan zelako onura ekarri zauen uraren kalitatea dagokionez. Azkenean isurketak eta kontrolatzen dien momentutik, errekia ja bere dinamikaz jarraitzen dau eta poliki-poliki ja animalisa kolonizatzen hasten die eremua. Indala urte batzuk ja seinale moduan ikusi ziren arrain txikiak, loinak, eskailuak, amuarrainak ikusten die, horrek ja esan nahi da uraren kalitatea hobetu dela, ornogabeekin lotuta, arrain espeziak hartzen dielako. Arrainekin lotuta, hegazti arrantzaleak, martin arrantzalia, lertxunak, urso osoa bebai, animali berezia, erreketan ibiltzen da, eta ornogabe txikixia jaten ditu, eta ur bazterretan itzen da abisa, eta bustanikara horiak bebai, eta txuriak bebai, erreka inguretan ibiltzen dienak. Eta gero, igelak, apuak, eta oso berezia dana, eta gainera San Prudentzion bebai aurkitzu dauena beraien arrastuak, igara eta gero bizoi europarra dauko bebai. Dauela Europa mailan galtzeko arrisku larrian dauen ugaztun bat. Erreka hobetzen joan da nenean, konturatu gara, uraren kalitateaz gain aldiela hobetu beste gauza batzuk, eta horrei die errekatako oztopo fisikoak, edo presak, presa pila bat dauz, Gipuzkoako erreketan 1000 presa edo kontauta daz, eta Debaibaiak badauko 100 baino gehiago edo lakon bat. Presa horrek guztiz zahartuta da, batzuk di erdiarokoak, beste batzuk pasaden mendekuak, eta erakiten dagoena da, alde batetik arriskua, ugoldiak edo gehiago gertatzeko, eta gainera muga fisiko bat gertatzen emuten da animali migratzaileekin. Horrei eragiten dutziena, adibidez arrainei, batez be, izokinai edo aingirai. Orduan, Europatik datozen bebai beste proiektu batzun arira eta badau proiektua Debaibaian 10 presa botatzeko. Eta aurtengo udan bota die 2. Hemen Arrasate eta Bergara artean. Horre laguntzen da, arrain migratzaileak errezan mugitzera, eta orduan lagunduko gauzan animali gehiago kolonizatzera espazio hau. Errekako dinamiketan eta dituak dien ikerlarisek esaten dago urte gutxitan, olako presak eta botatzen badi, urte gutxitan izokina bueltatzen dela, edo kolonizatzen dauela olako errekak. Netako amets bat, beste amets bat. Egisa nik aprobetxamentu izokinez arrantzarain eskuten, ez dute horte, baina jakitzea bertako erreketan izokina darela, hori da, nik bidazoa eta mutikoan juten nahi, mutikoa familixan juten aldo honetan, eta biziketan eta ibiltzen, eta toka bizan jaku, izokinak eta ikustia. Eta zuk erreka batean, dakitzunean azkenean ze espezidan, poste nahiz da postuko nintzak ikustia. Zortzi bat urte naukala zenitzen arrantzan. Garai baten txitsarakin da arrantzatzen aban, gero kutsariakin gara aurreratxo hau, gero ja 15-16 urte inguru naukala euli arrantzan hasi nintzen, eta on ja euli arrantzakin nabil buru belarri. Hilgabeko arrantza, euli arrantza ja hilgabekoa da erreka guztietan, arrantzatutako dana eskatzen dut. Berregako kondo izautzen dut, erreka zela izan da, azkenean urte pila baten kolorinetan etorri da, testilak zeukan kiston indarra errekako kolore hortan, azkenean ze tinte erabiltzen zen arabera errekia kolore baten beste baten jute zen. Eta bakoarriakoekin da izketan, eta nik izaten zen, eze pena, arrantzale izan da gaina, olako erreka, porque oso politxea izatez, hola izan behar eukitzen, eta askotan egoten ginen bizkarra ematen errekiai,
eta isa normaltza zeukon, eta esaten jo, honi buelta emuten alegindu bila, eta hor, erreka garbiketekin eta depuradoreekin eta olako gauza, gero horren aurretik bai, izan zapizkat testila izan krisisakin, baina 2007-2008 uste dute algodon ere itxizela, gero eta beza 2010-an uste dut, horrek azkenean alde batik errekari musotzan kiztuen buelta. Izan erreka garbitzen poliki-poliki, gero depuradorak ipini zian, eta ikusten da azkenean errekak zein indar daukan, berehala berak buelta ematen, gisa da, ondikan iteko asko dagoela, baina berehala izan erreka buelta ematen, amorrainak, arraina bereziki, baloinak, eskailuak, aingirak ikusten, gero poliki-poliki amorrain banakak, eta hain baia disfrutatzen hasteko moduan dugu errekia. Ustotela deixente dagoela itxuko ondikan, eta bi puntu nik uste txutena bastante eskua sartu biko litzakena errekan, errekak eta gero inguruak bai kalte itxen dutzalako, baina bada zuhaitz landaketa, depende ze zuhaitz landatzen den ingurunean, azkenean bertako zuhaitza autoktonua landatu, eta kanpotik datotzen zuhaitzak landatu, ur asko eskatzen dela. Pinuak horretan kiston eragina eduki dau, kaudala asko jetxia, eta hori entzuten da ikusten gabitzen eukalituak, baina ur asko kentzen dutza errekiai. Eta gero, igual, hori kaltegarri da, baina hori baino gixo da, gero zuhaitz horre zela botatzen dien. Gaur egunean botatzen dira matarraz egin da. Kisto matarrazak itxen ditue, dana lurdana mobitzen dabe, nahikoa da, ikusi beste ez da, euri pixkat itxen da momentuan, errekia txokolate kolorian jartzen da, berehala. Eta horrek, azkenean, kiston sedimentazio pila ekatzen dugu errekara, dana zulo dana tapatzen ditu, eta erreka hiltzera itxen dago. Eta beste gai bat aurten bereziki be ikusi dena potente, oinarte debarrekako ura kontaminauta egoterak ezaukan importantziarik izateko ezetarako, erabilerarako ezaukan. Separatzen da, gaur egunean hori aprobetxau lekela. Ingurutan erreka ertzetan da hortu pila badago. Lehen garai baten esan aprobetxaten hori. Baina hori justo, abuztuan, usteil bukaeraten hasi eta abuztuan ur gutxien da honian errekan, zikutek gainin da honian, jentia motohon baipin eta ura etara itxen dugu errekatik. Kiston kaltia egin, azkenean kaudal minimoa eta errekiak eukin bidau, bertako espezia biziak izateko, eta horre bego hor joten dutza errekiak. Arrantzale talde bat dugu, berganda ibiltzen gazenak eta askotan ibiltzen ga. Edozein gauza ikusten duela, salatu inbidiela, gauza horrek aldan da azkarren ikusten badin bada errekan, kolore, o usain, o bitza, o zeuze gauza arraruak, bat bira aldan da azkarren ditu, eta ja erok bideratzen dira, zuk esan da azkenean zuk ze lekutan ze ikusi duzun, nondik nola etorri liken jakiteko. Baina ni nire gazte denboran hau erreka hau oin disfruta gehinken, entre komillas, nik uste poliki-poliki hobetzen jungo gala. Baina disfruta gehinken eran disfrutatzeko eukero eki baina, ametsa, hori izan, lehen garai baten eta gauzan ametsa, hemen arrantzan inalizate eta ametsa zati baten egi bihurtu dut. Eta itxasadarrez hitz egiten dugunean pentsatu behar dugu hau dela ibaiak eta itxasoak edo talka edo elkartzen dian tokian. Ibaiak ekartzen duen ur geza eta itxasoak ekartzen duen ur gazia nahaztu egiten dira. Nahazketa horretatik sortzen dira baldintza fisiko-kimiko oso zehatzak. Aldatzen da temperatura, aldatzen da gazitasuna, aldatzen da dentsitatea. Eta hortan, sortzen den ekosistema ere berezia da. Itsasoko ekosistema da padura, padura izenekoa. Hor, marea jaisten danean, paduraren lokatzak edo loiak geratzen dira biztan, toki ona da hegaztiak eta beste animali batzuk bertara etorri, eta janaria bilatzeko, baina beste momentu batzutan ura gora dator, eta ur horrek, eta hori bertan dauden landariak batzutan, eta hori gai da, baita ere estaltzeko. Orduan, landari hori ere berezia da, ekologian horri esate zaio ekotono. Bi medio ezberdinak elkartzen dian tokia, eta izaten dira oso toki, baldintzak asko aldatzen dira toki bat, baina horregaitik ere biodibertsitate handiko toki bat.
kontuan hartu adibidez, txinguditik edo txinguditik Urdaibairaino ez da hola entitate handiko beste padurarik, ez? Baina bai daude Leakoak, Artibaikoak, Hemengoa, Zumaiakoa, ez? Oriokoa, eta txikia dira, baina hegazti migratzaileentzat eta hori oso egokiak. Toki horiek bilatzen dute, etortzen dira Europako iparraldetik, aurkitzen dute Pirineotako barrera hori, eta egiten dute hori saihesteko itsasoaldera. Eta sartzen dira gure Bizkaiko golkotik, ez? Eta ze ikusten dute lehenbizikoan eta hori, hor da hon, ezegunen kate txiki hori guztia, ez? Eta honea dator, deskantzatzea, jatea eta berriro bidaia egiteko. Txikia, baina garrantzi handikoa. Uraren kalitatea, ez? Garai batean eta hori, arrozuan araztegia eta egin dira, eta hemen hori igertzen da. Gero eta kalidade hobeagoa, bizitza ere areta haua da, eta horrekin kate osua. Zenbat eta arrai gehiago, atzetikan dator kate trofiko guztia eta are handiagoa, arrano arrantzalea. Azken urtetan Urdaibain eta ugaltzeko egon dala, eta hori, hainbeste aitu dana, eta hori. Baina, Urdaibain eta hori bere tokia edo hor egokitu direnak, eta hori, salto egiten dute inguruko padureta ere. Eta egiten dute salto hori, ikusteko toki hona dan bizitzeko. Itsasadarraren erdiko zatia edo, oraindik, okupazio maila altua dauka, ez dago hiritartuta, baina badauka, baina beste zatia duela 15 urte inguru, hor egintzen lanak eta hori zehona berreskuratzeko. Okerrago egon da aldoretatik. Eta ireki dira eskoilerak eta hori bere gaian zeudenak, eta hori berriro uraren mugimendu hortan daude. Orduan, tapadurak berreskuratu dira. Eta lan batzuk egin ziren baita ere, putzuak eta sortzeko bertako landaredia sartu. Hobeto egontzan, okupatuta berreskuratu da zerbait, eta pixkat nik uste horrek laburbiltzen dula orain Deba ibaiaren itsasadarraren egoera. Lagunekin eta joaten gara errekatara asko, lagunekin garbitzen, antolatu barik izebez, lan bat-batean bururatuta, eta ikastolan esan nintzauien, alginela joan erreka garbitzen. Hasieran ematen zaren ez, baina gero zebiaz jasotzen eta dau gehiago. Holan, gehien bat plastikuak eta bebai kable zatitsuak
Eta gero aurkitu gauza delan kuriosua izan dela lako poltsa bat, eta hor barruan zauzen kotxeko giltzak, etxeko giltzak, DNI-a, osasun txartela, eta beba Kutxabankeko edo txartela. Eta aurkitu dugu garezur bat, ez dakit ze animalina. Punto konkretu batzutan bastante zikinkerixak gehiago eta oso espezifikoa. Adiez, Eroski inguruan burgerkina dela eta Eroskiko almazenetik ero plastikoak, enbalajeko gauzak gehiago sortzen da, taberna inguruetan be porkerixa gehiago. Hala, matrikulaki. Venga, va! ¡Ori, ori, ori, ori! Aitzorrek eta zenba buelta indozue? Bigarrena, danea 5 buelta, 5 kamioikada. Bergaran gaur induguna 10. urtea da, eta urteroko helburu berdina dira, ez? Alde batetik errekak indakon harreman hau aldatzen goiaz poliki-poliki. Lehen gorrotu ginoan erreka, usaintxarra zeukan, zikina zeuan, hilda zeuan, eta poliki-poliki badoia beste bizitza atertzen, bizitza horrekin harremana goiaz estutzen, edo bentsat egiten. Olako ekintze dauken balio ezitzaia bai, ez? Azkenean, igual bat eginda herri zitelen filosofiakin, ez da esten bakarrik eskolan edo familixan, herrixak berak esten dau, eta olako ekintzak herrixan antolatzea, herritxarren partetik antolatzea eta erakustia, danon artean zaindu aldu danona zerbait, errekia, gauza oso danona dana, zeharkatzen gaitxuna erdixik, herrixak dana oso presente gana Bergara baten, danon artean zaindu aldugula, eta aurrak txikitatik ikustia hor lanian, bakoitza bere modura, bakoitza berak aldabena egiten, hori kristona da.